Behotzik orkestrak 10 urte bete ditu 2021-22 honetan. Orkestra gazte gisa sortu zen, baina dagoeneko 10 urteko ibilbidea bete du. Eta horren errepasoa egiteko Behotzik orkestrako bi kide ditugu, Unai Ibañez eta Amaia Garzia, aupa. Arratsaldean. Behotzikek 10 urte bete ditu. Abentura hau abiatu zenutenean, edo hasi zinetenean uste zenuten orkestrak horrelako ibilbide luzea egingo zuela? Nik uste dut inork ez ebala espero, edo behintzat ez dugula planteatu, baina azkenean gauza baten ondoren bestea suertatzen joan da, eta honaino heldu gara. Behotzik orkestra sinfoniko bat da? Nola definituko zenukete? Gu orkestra sinfonikoa gara, bai, baina ez dugu bakarrik musika klasikoa egiten, askoz gehiago gara. Guk 10 urte hauetan egin izan dugu zen gauzak oso desberdinak izan dira, hien artean. Zarzuela, opera, manga, roka, Disney, ez dakit, euskal musika, noski, denetarik egin dugu, bai, klar. Baina betere adaptatuta orkestra batentzat, ez? Hori da. Bueno, rock egin dugunean, bai egon da rock talde bat guaz jotzen, edo... Baina rock sinfonikoa egiten. Bai, baina, bueno. Zenbat kide osatzen duzue orkestra? Oin egon gara 35-40 pertsona inguru orkestran. 35-40 horre... Bai, azkenean pixkat garaiaren arabera aldatuz doaz, igual pertsona batek itxi behar da orkesta, beste bat sartzen da, beti dauz instrumentu batzuk falta diranak. Esaterako? Aizeskoak batez ere, Zu Amaia trompeta jotzen duzu, ez? Bai, ni trompetaria naz, Behotziken, eta, klaro, trompeta falta bada, sumatzen da orkestan, bibolin bat falta bada, errespetu guztiarekin. Unai bibolin jolea da. Ez da, inbeste notatzen ez da. Bai, ez, normalean orkestra batean bibolin gehiago izaten dira, ez, Unai? Bai, oin egon gara 16 biolin, azkenean dauz beti bi biolin atal, lehengoa eta bigarrena. Eta orduan, nahiko gauz, baina beti gauz bilatzen jende gehiago, azkenean biolin atalak behar dago indarra. Trompetak aldiz, gutxiago dira? Bueno, esan dezakegu orkestan bi instrumentu talde nagusi dauzela, alde batetik ariak beti daudela pertsona bat baino gehiago instrumentu bakoitzeko, eta gero aizeskoak gauzela bat, bi, depende, orduan, klaro, ezin da falta, eta horregatik beti gauz irekita, esaten jendeari etortzeko, gu ezagutzeko, noski ez faltatzeko... Ezin duzu egin tira beraz ensaio batera, Amaia? Ez, klaro, horregon behar gara larun batero. Nabaritzen da. Azkenean aizeak gertatzen dena da, bai obraren arabera asko aldatzen dela instrumentazioa. Eta orduan igual ez deko zentzurik orkestan egotea 8 trompeta, ze igual urtean behin jotzen duzu 8 trompeta behar diran obra bat. Bestela egongo dira hor iesarrita ez egin barik. Eta orduan... Behotzik gazte orkestra esan dugu, gazte izaten jarraitzen duzue oraindik ere, nahiz eta 10 urteko ibilbidea bete duzuen? Bai, azkenean zaharrenak izango da zuzendaria eta gero neu eta beste kide bat, baina gero badau jendea 16 urtegaz, 18, 20... Gazte orkestraren argazki bat egiteko nahi, 30-40 lagun inguru zarete, musikari, eta adintartea 16 urtetik 30-erra? 30-erra, gutxi gora bera. Eta azkenean berritzen den orkestra da. Jende nagusiak igual heltzen da momentu bat bere bizitzan ezin dagoela edo lanagaitik edo familiagaitik edo orkestran jarraitu. Orduan, azkenean gazteak badauz ikasten musika eta orduan eurentzako bebai orkestra bada motivazio bat, ez? Euren ikastetetan aurrera jateko eta orduan bada jente gazte asko sartzen dana edo amaitzen duzu zure ikasketak eta instrumentuagaz jarraitu gura duzu. Eta orduan orkestan egotea da biolina edo instrumentua fundatik ataratzen duzun momentu bakarra. Eta niri gertatzen jat.
Bai, ez, bestela zaila da, ez, azkenean musika ikasketak badu prozesu luzea, ez, normalean oso gazte hasten da, baina gero bidean, badira musikari askok itxi egiten dutela, ez? Bai, azkenean, musika ikasketak hasteen doguz 8 urtegaz, eta, 18 urtera arte. Eta gaina, behotzik daukera bat, musika jotzeko, konservatoriotik kanpo, arlo klasiko estriktotik kanpo, eta beste giro baten. Bai, lagunarteko giro baten, gu beti definitzen gara holan, musika egiteko lagunen artean gauzela hor, ez? Eta, bai, hemen gauz jendea ikasten gauzenak, lanean gauzenak, seme-alabak ditugunak, ez ditugunak, denetarik gauz. Eta unai, zuen badakit hasieratik zaudela, ez? Bai. Nola okurritzen zaizu edo orkestra bat sortzea Bilbon? Hau dana dator, nik ikasi neban Bilboko Koral Elkarteko Kontserbatorioan, eta orduan han, egon ginean laguntalde bat, jarraitzen gendula han orkestara joaten, eta orduan azkenean sortu zen ideia bat, zergaitik ez dugu egiten antolatzen dugu geuk orkesta bat, pizkat geuk gura duguna jotzeko edo beste gauza batzuk probatzeko, eta orduan 2011an ni ez nintzen bertan egon, baina talde horretako pertsona batzuk egon ziren zeuzera hartzen, eta burutu dagoiaken idea, eta hasi ziren apuntatatzen papel baten, ia nor etorri aldan orkesta berri honetara. Eta orduan sortu zen zerrenda bat, 10-15 pertsonakoa, eta hasi ginen jendeagaz hitz egiten, apuntatuko zinateke, bai, tal, eta holan sortu zen. Ohikoagoa izaten da rock talde bat egitea, edo, ez? Orkestra bat antolatzea baino, ez? Hori da, baina instrumentoa aukeratu duzunean eta biolina, trompeta edo trompa bada, ez dago beste biderik, ez? Eta holan sortu zen. Hasieran hori, jendea gero gainera deitu euskuen Alemaniara joateko jotzen, eta orduan 2 hilabetetan antolatu behar izan gendun dana, ensaiatzeko leku bat bilatu, eta gero lasaitasun handiagoz urrengo irailera begira hasi ginen antolatzen, instrumentu guztiak bilatu, programa bat osatu, eta bai Amaia sartu zen iraila horretan, eta orduan hasi ginen serio. Veteranoak zarete beraz. Bai. Ni 15 urtega sartu nintzen, eta orain 25 ditut, así que esan daiteke, ez da. Orkestra sortu ideia horretatik, eta azken 10 urteetan pizka bat denetarik egin duzu, baina behotxikek badu elkartasunarekin, bastakit, olako zerbait, ez, balore batzuk ere zabaldu nahi izan dituzuelako, zuen kontzertuekin edo egindako ekimenekin, ez? Bai, nire ustez hasieratik, egia da hasieran kontzertuak antolatzeko, ez dakit, esperientziagatik edo jendeak ezagutzen ez zaitulako, igual zailtasun gehiago daukazuz, zehose kontzertu bat zure kontura antolatzeko edo. Eta orduan igual gehiago egiten zenduen, igual bilatu norbait berak dekon potentziagatik edo berak bebai laguntzeko. Eta orduan igual beti egiten zenduen auzolana, esaten da moduan, ez dakit nogaz hitz egin, behitu, egingo dugu kontzertu bat ez dakit non, hau sustatzeko. Eta beti hasi ginen hola, baina bebai oin jarraitzen dugu. Ez duela asko Bilbo Zaharreko plazan jo zenuten, ez? Kontzertu sinfoniko bat eman zenuten hor ezohiko toki batean. Bai, hor jo genuen etorkizuna musikatan elkartearekin, izan ere gure orkestako kide bat, bibolin jole bat, bera da etorkizuna musikataneko orkestako zuzendaria, eta berak eman zigun ideia, hau egingo dugu, eta pentsatu genuen, zergatik ez. Beti izan dugu kutsu solidario hori, elkarte askorekin, gainera 10 urteetan imaginatu, ez? Baina, bai. Bai, Fair Saturday mugimendua ezagutu gendun, eta urte asko parte hartu dugu bertan, eta orduan egin dugu azkenean gure inguruko elkarte baten alde kontzertu bat, beti Fair Saturday mugimenduaren babesagaz, eta egin dugu gauza politak
horren inguruan. Bueno, eta izango zarete, orkesta sinfoniko bakarra BBK Live-en jo duela. Bai, bakarra eta, bai. Bueno, ni dakidala, ez? Egin genduan, esan genduen lehenengo orkesta izan ginala. Eta ordutik ona ez dut uste. Ez dut uste egon denik beste orkestra sinfonikorik BBK Live-en, konta iguzue? Hori oso polita izan zen. Bai, ez, izugarrizko esperientzia. Bai, deitu oskun Aneguria hip-hop eta rap abeslariak Bilboko dana. Eta esan oskun, behitu, diska bat grabatu gura dut, eta esan eman gainera amestu ebala, orkesta bategaz jotzen ebala berak. Eta orduan proposatu oskun, gu aurrera. Baietz? Ez genuen asko pentsatu, Parte hartu gendun diskaren grabaketan, eta gero gainera jo gendun Kafe Antxokien eta Bilbao BBK Live jaialdian. Eta nor arduratzen da adibidez, ez? Partitura horiek gero sortzen orkestarentzako hor, nork egiten ditu lan horiek? Kasu honetan, moldaketa hauek egin zituen nire Alberdik, bera euskalduna da, zuzendaritza eta konposaketa ikasi dauz, hemen eta estatu batuetan. Gero eta lan internazionalagoak dekoz. Bai, sariak irabazi. Eta han goian, Kobetamendi, nola jaso zuten zuen kontzertua? Egia esan, ordu oso goiz izan zen kontzertua. Gu egon ginen eszenatokian eta lagun batzuek sartzeko, esan hemen onino justo zabaldu ebela ordu horretan, orduan publikoa esan oso handia izan, baina han egon zen jendea, guk ikusi gendun oso ondo pasau dela, eta guk bebai gorentzako izan zen izugarrizko esperientzia. Hasieran aipatu duzu ez, denetarik repertorioan, behotxiken repertorioan denetarik jo izan duzuela ez, Disney, zarzuela, opera, eta denon artean hautatzen duzuela ez, klasiko gutxiago jotzen duzuela edo. Bueno, klasikoa beti dago presente, baina musika klasikoaren munduan beti badago jendea oso purista dana. Orkestan ere badago purista. Orkestan badago, eta orduan beti dauz kurtsa maieran egiten dugu beti denboraldiaren repaso bat moduan, eta beti badago jendea esan da, aurten oso klasiko klitsi jo dugu. Edo, pasar urtean ez gendun gia klasikori jo, eta barriro aurte bai, eta betik eta osolakoak. Baina, azkenean saiatzen gara programa guztiak guztion artean hautatzen. Bai ez, aipatu behar dugu, behotziken antolatzeko eran denok daukazuela ez asamblean parte hartzeko, horrek dituen abantail eta desabantaiekin, ez? Hori da, baina. Azkenean, denon guztikoa den zeo zer egitea oso zaila da, baina, egitura asambleariorekin denok dugu ahotsa, botoa, eta, holan sortzen da, eta, ez da ingaizki egon, ez? 10 urte beda dramatzagu. Bai. Hori da, azkenean badau zuzendaritza batzorde bat, gero praktikotasun hori aurrera eramateko, baina azkenean erabaki guztiak hartzen dira guztion artean, eta musika programa arloan bebai holan izaten saiatzen gara. Oso disiplinatuak zarete, ematen du kanpotik orkestra bat oso disiplinatua izan behar duela. Eta horren beste izanik, antolatzeko, eta bar. Hombre, nik uste, klasikotasuna, seriotasunera dagoela lotuta gizartean, ez? Bai, musika klasikoa ematen du zurruna dela, ez? Berez, ez da horrela. Hombre, nik uste dut bai disiplinatuak garela. Guk larun bateron saiatzen dugu, arratsaldez, 4:00 7:00 Eta, esan dugunez, ikasleak, langileak gara, eta, hor egon behar gara entzaiatzen, bestela ezin gintuzke hainbeste kontzertu egingo. Perfekzioa ez daukagu, baina, azkenean konstantzia hori nik uste dut baiet. Nola dago, ez dakit, kontzertuak lotze aldera, ez? Dinat, gazte orkestra batentzat, ibilbide hori nola gauzatzen da, ez dakit? Kontzertuak lortzea? Bai, hori.
Bueno, desberdinak dira, ez? Batzutan eskatzen dizkigute, elkarte desberdinetatik, pentsatu dugu zuengan, gainera, orkesta gaztea garenez, nik uste dut, hori zer atraktiboa dala, edo ematen dugu talde dinamiko bat, ez? Eta gainera, gauza oso desberdinak egin ditugunez, pentsatu aldozu gugan, eta jotzen dute gugana, eta, guk gero botatzen dugu, eta aukeratzen dugu egiten dugun, elo ez. Gero, beste aukera bat, bada gure artean pentsatzea, nik egin nahi dut, ez dakit zein sinfonia, ez dakit non, eta pentsatzen dugu egin aldogun ala ez. Bai, azkenean, nire ustez, 10 urte hauetan aldatu da pizkat, hasieran igual gehiago zen guk planteatzen dugu programa bat eta bilatzen dugu ia non egin aldugun. Eta orduan pizkanaka, urteten zen kontzertu hau, bestea, tal. Gero ja urteak aurrera egin ala, izan da gehiago deitu dozkuela, urten da, edo ez bakarrik gura dugu zuek jotzea ezakitze ekitalditan. Edo beste elkarte batek, gura dugu egin, adibidez, Mozarten Requiema. Deitu dozkuen abez batza batek, Requiema egiteko, eta gu, parte hartuko dugu zuekaz, edo alrebez bai, komentatu dozuna Zarzuela bat egin zenuten pandemia erdi-erdian. Bai, eta hori izan zen, proiektua guk planteatu, eta bilatu behar gendun gainera zen udaleko programa baten barruan, eta zen Bilboko eta Santanderreko udalen artean. Eta orduan biedatu behar zen Santanderreko elkarte bat, eurekaz kolaboratzeko, eta orduan sortu zen hori Vientos del Norte Zarzuela. Vientos del Norte Zarzuela, bai, ikusi genuen, bai. Eta orduan pizkat holan izan, eta egia zen, ja aurten gauz demoraldia amaitzen, eta ja datorren urterako lehenengo 5 hilabeteak bateko proiektuekaz beteta. Bai, baina 10. urte hurrena izaten ari denez, Behotxik 10 urtea 11 lagun ikuskizuna jai handia antolatu duzu ere. Euskalduna Jauregian, orkestra handiak bezala, auditorium handira joan zarete, ez? Bai, hori izan da pizkat, ezakit Bilbokoa gara, egingo dugu zer handia. Azkenean gura gendun, egia da denboraldi osoan zehar, ospatu dugula gure 10 urteak, baina gura gendun zer berezia egin. Eta ze bereziagoa, geratzen jako, Arriaga bebai falta jaku hemen jotzeko, baina falta jakun Euskalduna Jauregia. Iritsiko da ere, ez? 20. urte hurrenerako adibidez. Hori da. Eta orduan planteatu gendun, kontzertu bat, gure 10 urte hauek ospatzeko eta 10 urte hauei repaso bat egiteko. Eta horretarako gura gendun zer handia. Jendea gonbidatu bereziak euki. Orkestatik pasadan jende guztiari proposamena bota, eta batzuk apuntatu dira, eta orduan etorri dira 30 pertsona inguru, indala 4-5 urte orkesta itxi behar izan ebenak, eta boltatu dira kontzertu honetarako. Eta orduan oso berezia eta oso polita izan da. Eta gonbidatuen artean, batzuk aipatuko ditugu, ez? Gorka Sierra, ez? Zuzendaria, ez? Zuen astepenetan ibilitakoa, ez? Oker Espanabil. Gorka, nik ikasi nebanean Bilboko Koral Elkartean, Gorka Sierra zen kontserbatorioko zuzendaria. Eta orduan, ni txikitan orkesta handiagaz jo neban lehenengo alditan, bera zen zuzendaria. Zu holan txikia izanik, San pizkat, errespetua emoten hotzen. Eta orduan, suertatu zen aukera, beraz zuzendari gonbidatu moduan etorteko eta obra bat zuzentzeko, eta guretzat oso berezia da. Ezakit, 8-10 urtegaz aurrean zeunkan zuzendaria, gainera zuzendari profesionala, egon dana Bilboko Orkesta Sinfonikoa, Euskadiko Orkestagaz, Radio Televisión Espainolako Orkestagaz, Frantziako Orkesta askogaz, Behotxik moduko orkesta bat zuzentzera etortea, ohorea eta lusua da.
Bai. Gero, gonbidetuen gaitik, konturatuko gara ere, repertorioa oso irekia izan dela, ez? 10. urte hurren hau ospatzeko, Francis Doctor Deseo ere izan delako, Ane Guria ere, aipatu dugula, jada berarekin diskoa grabatu eta Bebeka Laifen ere jo zenutela, eta abesbatza desente. Bai, gura gendun, bueno, obren artean sartu gura gendun bai abesbatzarako pare bat obra, segaitik, gure 10 urte hauetan bai kolaboratu dugu zenbait abesbatzagaz, eta orduan, hasi ginen, urte hauetan guaz kolaboratu ebesan abesbatza batzuk deitzen, eta azkenean, esan dozta honek bera bai gura dagoela. Eta azkenean, 8 abesbatza desbardin etorriko dira, eta putatutu dut hemen, San Frankorue, Ugaoko Sare abesbatza, Koral Oihartzuna, Lagun Zaharrak abesbatza, Laudiako Santa Lucia abesbatza, Akelarre abesbatza, eta Koro Emitenia. Eta gero horrez gain, bebai beste abeslari batzuk euren kontura etorri dira. Guztira... 150 pertsona inguru badatoz abestera, gehi 40 bat lagun orkestrakoa, 50 inguru. Bueno, ederra antolatu duzuen 10. urte hurrena ospatzeko, Bai. Bueno, hala ere, ez dira aipatu duzue, Behotziko orkestra ireki bat dela, ez? Beti ere, zabalik daudela ateak, aprobetxatuko dugu, ez? Musikariren bat ikusten gaitu, ez? Eta orkestra batean parte hartu nahi baduen, ez? Zer egin behar du? Bai, gu oso orkestra dinamikoa gara, azken finean, baditugu jendeak musika ikasketak bukatzen dituenean, joaten dela, adibidez, medikuntza, ingenieritza ikastera Madrilera edo Alemaniara, eta orduan orkestra utzi behar dute. Bestela badago jendea bukatzen dituela musika ikasketak, eta jotzen jarraitzen nahi duela, eta zergatik ez etorri... Hor denbora bat kritikoa izan daiteke, ez? Musika ikasketak bukatu eta instrumentua bere maletan utzi, ez? Hori da, eta azkenean guk beti izaten dugu, Behotzik ez dela ohiko orkestra bat. Zu Behotziko orkestra basatoz, esatoz kontserbatorioko, ezagutzen dozun kontserbatorioko orkestra batera. Gu azkenean gazteak gara, guztion artean eraikitzen dugu hau. Guztion lana behar dugu hau aurrera ateratzeko. Eta gero giroa guztiz desberdina da, lagun azkenean sortu diran nik beti izaten dut. Oin dela urte batzuk egin gendun bideo bat galdetuz orkestako kide bakoitzari zelan deskribatuko, hitz bakar baten zelan deskribatuko eban orkesta. Eta nik esamen eban lagunak, azkenean sortzen diran kuadrillak edo. Amaiazuk zer esan zenun? Ni ez nazo gogoratzen, baina dakit zer esango nuke. Ez dakit postasuna, olako zeo, giru oso polita dekogu. Azkenean sortzen diran kuadrillak edo bikoteak edo, danetarik. Bikote asko sortzen dira Behotziken, Eta, azkenean horrek egiten dago berezia. Baina, zuek ez daukazue furgoneta, zuek autobusa behar duzue. Azkenean, hasieran joten zinen metros, edo, oin ja beste nivel bat, ez? Autobus hartu aldugu. Hartu alduzu autobusa. Gainera jartzen dago, Behotziko orkestra. Pantalla digitalean. Ezagutzen dituzue Behotzikek bezalako beste orkestrarik, ezagugarri parekoak dituenik, egin izan duzue beste, ez dakit, interkambioren bat, edo ez dakit? Hemen, Bilbon badauz orkestra ez profesionalak, gitxi, azkenean bizi gara hiri eta Euskal Herriko maila zitza egiten herri baten batez ere dekona kultura abesbatzen kultura. Orduan abesbatza pilo bat dauz, baina orkesta ezain beste. Orduan, hemen Bilbon badauz beste orkesta batzuk, baina azkenean orkesta gaztea ez profesionala bakarrenetarikoa gara. Orkesta gazte ez profesionala? Hori da. Eta kolaboratu dugu beste orkesta batzuk.
izan ere guk egin genuenean opera txikia, kontzertua jo genuen Txirula Magikoa, guk bilatzen ari ginena zen, gu bezalako orkesta bat, eta aurkitu genuen bat Madrilen, deitzen direla Joeko, eta haiek direz Madrilen ikasten duen jendeaz sortutako orkesta gazte bat, ez? Joven orkesta de colegios mayores de Madrid. Holako zeo zer da. Eta bota genien eskaintza, hartu zuten, jo gendun Madrilen, haiekaz, eta gero haiek etorri ziren, eta gero First Saturdayen testu inguruan, jo gendun Bilboko Askuna Zentroan, rock sinfonikoa, beraz, bai, truken bat izan dugu. Egin dugu gauzatxoak. Eta gero bai Alemaniara joan gara, egon gara nahiko urtez joaten, han elkartzen ginean bertako bai musika ikasle desberdinagaz, eta sortzen zen Eurokamerata orkesta. Eta jotzen gendu zen pare bat kontzertuan, gero bai etortzen ziren ona, orduan pizkat kultura nahasketa polita, musikaren inguruan. Behotziko orkestrak 10 urte bete ditu, hori ospatzen ari zarete, 21 eta 22 urtean, eta badituzue datorren ikasturterako ere hainbat plan, ez? Bai, badekogu... Manga kontzertua? Manga kontzertua Mangamore jaialdian, Zornotzan ospatzen da manga inguruan, manga eta anime inguruan jaialdi horretan. Gero bebai dekogu pare bat proposamen bebai abesbatza batzukaz mesa bat egiteko eta... Bai, Fernando Velázquezen moldaketa bat jotzeko pentsatzen ari gara. Bai, Getxoko udalak antolatzen dago. Badeko gauzak. Nork daki. Jarraituko dugu pista, eta esandakoa, Behotziko orkestrara irekia dela, ez? Hori ere azpimarratuko dugu. Amaia eta Unai, eskerrik asko tarpetu hau eskaini izanagaitik. Eskerrik asko zuri. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap!